kalitatezkoa, anitza, euskalduna eta feminista. Jarraitu aktualitate guztia Maika Telebistan, webgunean eta sare sozialetan. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne hilean 59 euro ordainduta. Kontratatu 17:40 dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Emmanuel Macron, Frantziako presidentea, egonkortasunik eta batasunik zabalena berma dezakeen politikari baten bila aritu da asteotan. Kasik 2 hilabete behar izan ditu horretarako eta epe horrek agerian utzi du zeinen zaila izan den Macronentzat baldintza horiek guztiak betetzen dituen hautagai bat aurkitzea. Eta hala ere, orain hasiko da egiazko proba. Frantziako presidenteak Michel Barnier izendatu du lehen ministro. Osakidetzaren aldeko errituna erdiesteko lehen bilera egin dute gaur Eusko Jaurlaritzak, alderdi politiko nagusiek, sindikatuek eta osasun arloko hainbat eragilek. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria izan da buru eta bilera hasi aurretik nabarmendu du maila osatzen duten denek helburu komun bat dutela. Euskal osasun sistema bikaina edukitzea Europan erreferentea izango dena. Beste eraso bat Euskararen aurka. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak kartzera bota du 2021 Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako herrietan behin-behinean udaltzain laguntzaile izateko osatu zuten lan-poltsia bateratura sartzeko ezarri zuten derrigorrezko euskara eskakizuna. Epaitegiaren arabera neurrigabea da postu guztietarako euskara maila jakin bat eskatzea eta udaltzain guztiek ez dute zertan euskaraz jakin. Gaur bete dira 5 urte Iñigo Muguruza musikaria izenetik, eta data esanguratsu hori hautatu du Fermin Muguruzak iragartzeko aurten hasi asmo duen kontzertu birari eskainitako emanaldi batekin hasiko duela. Abenduaren 17an eskainiko du lehen kontzertua Miarritzen, hain justu bizirik balego, Iñigok 60 urte beteko lituzkeen egunean. Gabon deizuela guztioi eta ongi etorri, osasun sistema berria eraikitzeko abian jarri den maila martxan da. Egungo egoera irauli eta galdutako bikaintasuna berreskuratu nahi da eta horretarako etorkizuneko Osakidetzaren oinarriak finkatuko dituen lantaldeak aurreneko bilera egin du gaur Bilbon. Xabialo. Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako osasun sistema finkatzeko lehenengo bilera egin dute gaur Bilbon, hainbat alderdi politikok, sindikatuk, gizarte eragilek, elkargo profesionalek eta unibertsitatek hartu dute parte. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak gidatu du bilera, osasun sailburuarekin batera. Osasun ituna martzan jartzeko lehenengo bilera egin dute Bilboko Bizkaia aretoan, osasunarekin lotutako eragile guztiak izan dira bertan, eta 6 hilabeteko epea ezarri du Eusko Jaurlaritzak akordioa lortzeko. Bileraren aurretik hitza hartu dute zenbaitek, tartean Rebeka Ubera EH Bilduren legebiltzarkideak. Posten gara osasun maila deitu izana, EH Bilduk pandemiaren garaitik proposatzen zuen gizarretako mekanismo bat abian jartzea, eta horregaitik modu batetara ulertzen dugu badela zuzenketa bat, emendakin bat, orain arteko gobernantzari, gero ikusi beharko da zertan konkretatzen den.
Ildo beretik Sumarko kideak ere zuhurtzia agertu dira bileraren aurretik, esan dute osasungintza publikoa defendatzen jarraituko dutela eta pazienteen erakunden plataformako zuzendaria ere baikor. Que acudimos hoy con la mejor disposición, expectantes, ¿no?, por lo que puede suponer este pacto de salud y las reformas que puede suponer. Bilera bera Imanol Pradalesek gidatu du osasun sailburuarekin batera eta hitzorduaren aurretik adierazpenak egin ditu lehendakariak. Ituna planteatzen dugunean, ituna planteatzen dela kontutan izanik, bai noski, momentu honetan dauden eskaerak, eta hobetzeko dauden gaiak kontutan izanik, noski, lehenengo arreta, itxaron zerrendak eta bar, baina hortik haratago doala itunaren beharra. Gure euskal osasun sistema eraldatzeko beharra daukagulako. Eta horrek eskatzen du epe luzera pentsatzea eta eraldatzeko urratsak ematea eta oinarri sendoak jartzea. Pradales lehendakariak esan du mahai zabala osatu dutela, baina zabalik dagoela beste batzuek ere parte hartzeko. Dei zuzena beraz, ELA sindikatuari bileretan parte hartzeko. Horrelakoak ezagutzen ditugu horrelako negozio esparruak, elkarrizketa sozialeko mailak badigu zelan funtzionatzen dute eta ez helburu izaten duten. Eta gurekin akordetara iristeko benetako asmoa izan danean, gurekin elkarrizketak izan dira, modu diskretoan, eta ikusi egin da, benetan ea zoru partekatu bat bazegoen adostasunetara iristeko. Guretzat zoru horrek pribatizazio hori aurre egitea suposatzen du, baliabideak ematea, egonkortasuna ematea langilei, lan baldintzak hobetzea eta aurrekontuak handitzea. Eta lehendakariak berak esan du, aurrekontuen eztabaidatik atera beharreko eztabaida dela osasun ituna. Aurrekontuak handitu ezean, ezinezkoa da Osakidetzak bizi duen egoera iraultzea, eta aurrekontu hobekuntzarik gabeko mahai baten guk ez dugu parte hartu nahi. Bien bitartean Euskalgintzaren Kontseiluak deia egin die bileran parte hartu duten eragilei, itun sozialean euskaldunen hizkuntza eskubideen bermea har dezatela eta jar dezatela erdigunean. Bilera egin zuten atzo Maria Txibitek eta Imanol Pradalesek, Nafarroko Gobernuko eta Eusko Jaurlaritzako lehendakariek bi erakundeen arteko lankidetza indartzeko xedez. Nafarroko jauregian egin zuten bilkura instituzionala Iruñean eta besteak beste hizpide izan zuten HTaren Nafarroko korridorea eta Euskal Y-koa lotzeko proiektua. Maria Txibite Nafarroko presidenteak eta Imanol Pradales lehendakariak Kantauri Mediterraneo abiadurandiko korridorearen aldeko apustua egin dute haien lehenengo bilera instituzionalean. Eta Nafarroko zatia Euskal Y-koarekin lotzeko informazio tekniko guztia eskatu diote Garraio Ministerioari. Txibitek Nafarroko jauregian bildu da lehendakariarekin. Eta komunikabidei adierazi dienez, Ezkioko edo Gasteizko aukerak Euskal Y-koarekin lotzea helburu ukaezina da. La conexión de la Y vasca con Navarra es un objetivo irrenunciable para nuestros gobiernos porque supone un nexo de comunicación fundamental para nuestra ciudadanía, para nuestras empresas y, desde luego, para el conjunto del país. Eso sí, ante una infraestructura de esta envergadura, yo lo he repetido en numerosas ocasiones, debemos contar con toda la información para poder tomar las decisiones correctas. Pradalesek bat egin du Txibitek esandakoarekin eta Eusko Jaurlaritzaren jarrera argia dela adierazi du. Ulertzen dut Gipuzkoako foru aldun nagusiak edota Arabako aldun nagusiak Gipuzkoako eta Arabako interesak defendatu naia. Baina hau da herri proiektu bat eta hemen kontutan hartu behar duguna da Euskadirako zein dan eta konexiorik hoberena. Eta horretarako behar duguna da momentu honetan informazioa. Lehendakariak uste du proiektuak ingurumen inpaktuari, garapen ekonomiko eta sozialari eta Euskadiren eta Nafarroaren lehiakortasunari lagundu behar diela espekulaziorik gabe. Ez nahi sartuko miketen, ez nahi sartuko espekulazioetan, eta behar duguna da informazio gehigarri bat. Informazio guzti horrekin herri honentzako konexiorik onena egingo dugu. Pradalesek txosten horiek azkar entregatzeko eskatu dio ministerioari, baina ez ditu bi aukerak aukeratu, eta nahiago izan du dokumentazio teknikoa ezagutu arte itxaron. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak ebatzi du udaltzain guztiek ez dutela derrigorrez euskaraz jakin beharko. Epaitegiak atzera bota du 2021 osatutako udaltzaingoen poltsa bateratuan sartzeko ezaugarrietako euskara eskakizunak neurrigabeak direlakoan.
Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak baliogabetu egin du Arkautiko Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiak 2021 deitutako udaltzaingoentzako aldi baterako lanpoltsan parte hartzeko euskararen hizkuntza eskakizuna izateko nahitaezko baldintza. Honekin berretsi egin du beraz administrazioarekiko auzien Gasteizko 3. epaitegiaren epaia aurretik emandakoa. Udalek lanpoltsa horretara jotzen dute udal agenteen plazak bete behar dituztenean. UGTek jakinarazi zuen hori 2022ko irailean. Hortik hilabete gutxira zabaldu zenez, Lakuako gobernuak ez zuen honen aurkako helegiterik aurkeztu eta ondorioz bebi euskara maila ez egiaztatzeagatik udaltzain izateko deialditik kanpo geratu zirenak onartu behar izan zituzten. El Correok argitaratu eta auzitegiak ostegun honetan baieztatu duenez, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak uste du euskara eskakizuna eskatzea neurrigabea eta diskriminatzailea dela hizkuntza hori ez dakienarentzat eta adierazi du lan poltsaren helburua udaltzainen faltari aurre egitea zela eta beraz hizkuntza bigarren mailako aldagai gisa hartu behar zela. Nolanahi ere aitortzen du euskal hiztunek hizkuntza koofizialean komunikatzeko duten eskubidea bermatu egin behar dela, gutxiengoa osatzen duten ala ez kontuan hartu gabe. Horretarako ordea, nahikoa litzateke bikote bakoitzeko kide batek eta jendea hartatzen duten eragiletako batek hizkuntza ezagutzea. Horregatik ondorioztatzen du euskara maila jakin baten baldintza ez dagoela justifikatuta eta gainera biztanleriaren zati handi bat erdaldunak diskriminatzeko elementu bihurtu da funtzio eta kargu publikoetara iristeko duten eskubideari dagokionez. Hizkuntza eskakizuna izateko derrigortasunak erdaldunen funtzio eta kargu publikoetarako sarbidea mugatzen du arrazoi objektiborik gabe. Euskara meritu gisa eta ez bete beharreko baldintza gisa kontuan har daitekeela aipatzen du epaiak. Egoera zinez lasaiagoa dutela adierazi du Peio Jorajuria Seaskako lehendakariak Beskoitzeko ikastola izpide hartuta kanbon duten egoitzan ikasturtea abiatzeko egin duten prentsaurrekoan. Azken bi urteetan ikastolaren inguruan gatazka betean ibili ostean herriko etxeak dimititu eta hauteskundeak egin zituzten ekainean. Pascual Jokou auzapez berriarekin bildu da geroztik Seaska eta Jorajuriak esan du Euskal Herriko beste dozein herriko etxerekin duten elkarlan harreman normala berreskuratu dutela. Eta argira, behar dugula lehenik gure eskaintza zabaldu. Lanbide heziketa mailan, bi formakuntza bakrik eskaintzen ditugu, eta ez da aski, ez dugu eskaintza aski zabala gure lurraldeko aurren berri erantzuteko, beraz hori behar dugu garatu, eskaintza gehiago eskaintza zabaldu, eta horretarako behar da ere kopuruak handituko dira, eta behar dugu bigarren egoitza bat atseman, eta erabaki hartua da, badakigu argi dugu bigarren lizeo bati buruz joan behar dugula. Aldiz nun, noiz eta nola hori ez dakiko. Araban, kartzela saiastuko du, izan ere, indarkeriagatik zigortutako gizonezko batek. Epaileak ezarritako 6 urteko espetxe zigorra saiestuko du indarkeria matxista eta sexu erasoa egiteagatik epaitutako Gasteizko gizon batek, aldeen arteko akordioa adostu eta gero. Asteazkenean epaitu ziren 2022an emandako gertaerak. Biktimak bere bikotearekin erlazioak izateari uko egin zion orduan. Gizonezkoak ondoren emakumea immobilizatu eta eraso egin zion. Horrekin batera, bikotearen erlazioan indarkeria matxista ohikoa zela frogatutzat eman du epaileak. Gauzak horrela, 4 urteko espetxe zigorra ezarri dio gizonezkoari sexu erasoa egiteagatik, eta beste 21 hilabetetako zigorra indarkeria matxistagatik. Hala ere, aldeen arteko akordioa kontuan hartuta, epaileak bertan bera utzi du kartzelatzea. Hainbat baldintza ezarri zala nola biktimarekiko urruntzea.
Horrekin batera, gizonezkoak ezin izango ditu delitu berririk egin, alkoholismoa sendatzeko tratamenduarekin jarraitu beharko du eta genero indarkeriari buruzko ikastaro bat bete behar izango du. Gipuzkoako Aldundiak 75 plaza berri sortu ditu adinekoen egoitzen foru sarean. Orotara Gipuzkoako gizarte baliabideen sare publikoak 102 plaza gehiago ditu 16 zentrotan itunduta, 75 adinekoen egoitzetan eta 27 eguneko zentroetan. Gipuzkoako gizarte baliabideen sare publikoak 102 plaza gehiago sortu ditu 16 zentrotan itunduta. 75 adinekoen egoitzetan, horietatik 20 izaera psikogeriatrikokoak dira, eta gainontzeko 27 plaza berri eguneko zentroetan esleitu dira. 20 lan egunetan eta 13 asteburuetan. Donostian 37 plaza berri jarri dituzte Tolosako Uzturren 10, Hondarribian 9, Arrasaten Aretxabaletan eta Irunen 5 eta Zestoan 4. Datuei erreparatuta gaur-gaurkoz 75 egoitza publiko daude Gipuzkoan eta 5.251 plaza ditu. Horri esker lurraldean dauden plazen 199 publikoak dira. Gipuzkoan osatzen ari diren zainketa sistema berriarekin adinekoentzako arreta pertsonalizatuago, berritzaileago eta komunitatearekin konektatuago bat eskaintzen ari direla adierazi dute. Eskaria baina urtez urte handitzen doa. Gainera Ider Mendoza diputatu nagusiak aipatu bezala, 2021an herritarren 45%ek 55 urte baino gehiago izango ditu. Beraz, beharrak daude eta eskariak areagotuko dira. El año 2031 el 45% de la ciudadanía tendrá más de 55 años, por tanto hay necesidades. Errealitate horri erantzunez esan du datozen urteetan plaza berriak sortzen joango direla pixkanaka. Helburu horrekin bat etorrez une honetan 3 egoitza eraikitzen ari dira. Adin Berri Pasaian, Arbez Irunen eta Errezabal Elgoibarren. Eta horrela 372 plaza berri sortuko dira hurrengo urteetan. Zestoako Gazte Asanbladak jakinarazi du beste leku bat lortu dutela gaztetxea jartzeko, herriko gazteen antolakuntzarako espazioa izango den gaztetxe berria. Azaldu dute Zestoako udalak duela aste batzuk eskaini ziela gune hori, gaztetxe zaharrak asetzen ez dituen behar batzuei erantzuten diela eta alternatiba onartu dutela. Udaletik, konpromiso horri bat sinatuta dagoen arren, hurrengo hilabeteetan zehar, trantsizioaren inguruko xehetasunen inguruan hitz egiteko, udalarekin elkarrizketetan jarraituko dugu. Bestalde, ezin aipatu gabe utzi, oraindik ere, zentroko gaztetxearen okupazioaren harira izandako prozesu judizialaren ondorioz, 6.500 euroko kalte ekonomikoi aurre egiten jarraitzen dugula. Hau honela, asanbladak antolatutako ekintzetan parte hartzera bultatzen zaituztegu. Irailaren 5 dugu gaurkoa, Antzarreguna Lekeition, 3 mendetik gora dituen tradizioari jarraiki ospatu dute gaurkoan ere. Hor dago Antzarra, Pitiri, prest! Eutxideko busgarritari bai.
3 egun baino ez dira falta ondarribiko egun handirako eta Nora Ferreira Jaizkibel konpainiako kapitainarekin elkartzeko aukera izan du Maika Telebistak. Adi esandakoari. Aurten oso pozik gaude, lehenengo aldiz 27 urteetan, udalak eman digu baimena, eta hori guretzat oso garrantzitsua da, ja ez garelako manifestazio bat. Oraindik gure helburua dela denok batera ateratzea ez dugu lortu, baina borrokan jarraituko dugu. Baina, momentuz hori ateratzea konpainia bat bezala aurrera pauso handiek bat da guretzat, eta oso konten gaude. Eta gainera, aldaketa txiki batzuk egongo dira urten, goizean hori teknikako arbolatik aterako gera, Zumardiatik, ere daramagula urte asko atzen hori. Eta, guretzat ere, arratsaldean, momentu bat oso polita dela Itaia 8an, dela Zapateroaren jaitsiera inoiz ez dugula egin, lehenengo aldia izango da urten, jaitsiko dugula Zapateroa, dantzatzen, musika jotzen, eta, oso polita izango da nire ustez. 2022an eskatu zen Jaizkibel barruan ateratzea, lehenengo iraia zen Jaizkibel azken konpainia gisa ateratzea, eta gero poliki bez, besteak mistoak izatea. Baina hori ezen gertatu, orduan, gu nahi duguna eta gure helburua da alarde publikoa, bakarra eta parekida izatea, ez izatea jai pribatu bat, baizik eta herriaren jaia publikoa, eta konpainia guztiak mistoak izatea, eta hori Jaizkibel ez desagertzea. Hori da guretzat super garrantzitsua, eta da Jaizkibel mantentzea konpainia bat bezala. Aldunditik parte, falta botatzen dugu laguntza pixkat gehiago, zeren, uda baino lehen bota zuen kanpaina bat, udalako, bere leloa zela jaiak berdintasunean. Eta, gaude pixkat harritutak ez, Hondarribi dago pixkat hor iskin batean utzita, eta hau ez duela ez dugula inon ikusi beraien ardura edo beraien laguntza kanpaina honetan, ez? Eta gero udala, udal gobernu aldatu zen den urtean, badakigu aurtengo gobernua ari dela aurrera pausoak ematen eta beraien helburua pentsa nahi dugu dela alarde publikoa eta bakarra izatea, baina, hori, eman dizkigute aurrera pauso txikiak, baina guretzat gure helburua ez dugu ahaztu nahi, dela emakumeak parte hartzea gure herriko jaietan, eta hori oraindik ez dugu lortu, eta ez dakigu noiz lortuko dugun, batzutan pixkat urruti ikusten dugu oraindik. Hona gaurko efemeridea, gaurko egunez duela 106 urte Euskaltzaindia sortzea erabaki zuten Hego Euskal Herriko 4 aldundiek Oñatin. Hilabeteak dira Eusko Jaurlaritzak mozal legea aplikatuta nahiko 133 gazteri ia 300.000 euroko isuna ezarri zienetik. Isunaren arrazoia Aitor Zelaia eta Galder Barbadoren espetxeratzea agindua salatzeko ekimenetan parte hartzea. Ikasturte hasiera honetan manifestazio antolatu du Ernaik isunak salatzeko. Gurekin dugu Markel Rio Ernaiko bozeramailea. Ongi etorri, Markel? Aupa da, eskerrik asko. Zuri, hasteko testuinguru pixka bat jar dezagun. Labur esan da, zer dela eta espetxeratu zituzten Zelaia eta Barbado? Aitor eta Galder urtetan zehar beste bat militanteren aurka egin bezala, Estatu Espainolak
Euskal Nazio Askapen Mugimenduko kideen aurkako estrategia sistematikoan egondako beste ertz edo beste kapitulo bat da, eta haiek beste kapitulo horien parte baino ez dira bai. Atal bat besterik ez dira, egoera hau salatzeko gainera ekimenak egin zenituzten eta ondoren isuna jaso. Hilabeteak pasa dira 280.000 eta 500 euroko zigorra jaso zenutenetik, denbora igarota ere argi duzue. Jardun politikoa eragozteko helburua dute isun horiek, ezta? Era bat, hasieratik salatugun bezala, auzi hau ez da auza zenbaten. Era guztiz kontrako. Izan ere auzi hau oso momentu konkretu batean ematen da. Ernai geroz eta gaitasun handiagoa duenean Espainia estatuaren proiektua inpugnatzeko, eta geroz eta gazte gehiago Ernairen baitan antolatzen ari direnean. Eta era berean, geroz eta gazte independentista gehiago daudenean. Eta gure ustez, operazio hau, eraso hau, izun hauek, horren erreakzio antidemokratikoa argia dira. Isun, 133 gazteentzat, momentu honetan zein da gazte horien egoera? Momentu honetan, azkenengo aste eta hilabetetan azaltzen joan izan garen bezala, guk egin duguna izan da isunak jaso ostean izun bakoitzaren kiko elegitak aurkeztu kontentzioso administratiba. Eta elegite hauen bitartez egingo duguna izango da segurtasun sailak Eusko Jaurlaritzak gure aurka izandako jarrera arbitrario eta desproportzionala salatu. Orduan, momentuetan, topatzen garen egoera, hain zuzen ere, bada, elegita hauek aurkeztaren tramiteak burutzen ari ditugu, eta, egin batean, prozesu administratibo horretan murgilduta gabiltza. Segurtasun sailaren jarrera salatuko duzue, ibilbide luze izango da orduan, ezta? Bai, egia da, saila da jakitea olako prozesu bat abiarazten duzunean honen amaieran hori zelduko den, baina guk indarrak eta konbentzimendu osoa daukagu prozesu hori ekiteko, modu kolektiboan eta hasiera batetik izan dugun jarrera irmo horrekin. Antolakunde bezala, indarrak batu dituzue beste behin, nola eragin dizue zigorrak zuen lanean? Ikasturte hasiera besterik ez da, baina nabariko zenuten, ez? Bai, isunak jaso genuenetik, bai, udan, zein orain ikasturte hasieran gauden honetan, eta ikasturtei begira gabiltzan eta planak egiten ari garen honetan, argi dago eta hasiera batetik ikusia izan dugun bezala, sama izugarria, suposatzen duela ia 300.000 euroko kostua duten operazio eta izun hauek. Horregatik hain zuzen jarri genuen martxan duela hilabeteak crowdfunding kanpaina bat, udan zehar ere hainbat herrietako jaietan eta beste hainbat lekuetan merchandising, kamisetak, txapelak, hainbat kontu salgai izan ditugu, eta aurrerantzean ere ikasturtean zehar beste hainbat momentutan gure jardun politikoa sostengatzen jarraitua izateko beste hainbat ekimen jarriko ditugu martxan. Jazarpen ekonomikoaren eragina uneroko lanean igarri duzue? Bai, egia da, Kristo motzila jartzen duela gure gain, eta pisu horrek, inbatean, eragozten digu. Horrera egitea dugu, nahi izango genukeen arintasun edo askatasun guzti horrekin aurre egin izatea eta gure lana askatasun osoz garatu izatea. Baina era berean, jakin izan dugu modu batean horren aurreko erantzun kolektibo eta indartzu bat planteatzen, eta horren bitartez lortzen ari dugu oztopo hau gainditu eta gure proiektuan aurrera egiten jarraitzea. Oztopo hau gainditzeko, lehen aipatu bezala, dirubilketa jarri zenuten martxan eta mertxana ere salgai izan duzue uda osoan eta orain ere baduzue salgai. Nola doa dirubilketa hau eta noiz arte egongo da zabalik crowdfunding hori? Dirubilketa ondo doa eta bestelako ekimen, helburu ekonomiko duten bestelako ekimen horiek ere oso nadira. Izan ere, guk hasiera batetik eskertu dugu Euskal Gizartearen osotasunean, hainbat herri, hainbat auzoetan jasotzen nahi dugu laguntza eta babes guztia, eta argi dago horrek ere maila ekonomikoan isla duela. Orduan guk aprobetzatzea jende guzti hori eskerrak emateko, baina ere isuna eta kopurua handia da, eta oraindik
beharko genuken diru guzti hori biltzetik urrun gaude. Orduan, esan bezala, aurrerantzean beste hainbat ekimen izango ditugu horretan sakontzen jarraiteko, eta baita ere, dei egitea euskal gizarteri eta alduen guztiari ekarpen egiten jarraitzera. Bai, kolektiboki aurre egingo diozue isunari eta esan bezala norbanako ez gain, hainbat eragilek ere eman dizue babesa bide horretan, ez da? Bai, izugarri izan da. Hasiera batetik auzia ezagutzera eman genuenetik eta azkenengo hilabetetan, eta orain baita ere mobilizazioaren atarien gauden honetan, zela hainbat normanako zenbat hainbat eragilek modu masiboan atzikitzen ari den, laguntza ematen duten, babesa ematen duten, modu desberdinetan, eta guretzat ezinbestekoa da, uste dugu. Gainera, euskal gizartean historikoki horrelako gaitasun izugarri izan dugula horrelako auzien aurrean modu kolektiboan antolatzeko, modu kolektiboan ekiteko, eta uste dugu auzien aurrean ere horrelako erantzun izugarri horren baten aurrean topatzen garela. Bai, horren erakusle izan da udan zehar eta isuna jaso zenutenetik egindako agerraldietan agertu dien pertsona kopurua, eta baita iragan asteartean arraunlariok bat eginez izaneko manifestu bat aurkeztu izana arraun munduko kidek. Nola baloratzen duzue babes guzti hau eta baita egindako manifestua? Guretzat oso positiboa da, eta hemendik baita ere eskerrak ematea sinatu zuten egun arraunlari horiei, eta baita ere nola ez asteartean Donostin gurekin egon ziren beste arraunlari guzti hori. Guretzat zentzu oso zeukan, estropaden testu inguruan antolatzen dugu mobilizazio honetan, baita ere arraun mundutik nolabait babes hori ehuntzea eta bai parada izatea hori erakustu, eta horren materializazioa izan nahi zuen manifesto hori zein agerraldiak, eta horretzat oso positiboa da. Hilabete guzti hauetan jaso dugun babes izugarri horren beste adietako bat, eta horretzat ezinbestekoa da. Igandean Donostian antolatu duzue manifestazioa, egun garrantzitsua da Donostian, esan bezala, Kontxako banderako bigarren igandea delako. Zer nabarmenduko zenuke igandeari begira? Guretzat igandera bi deia nagusi mahaigainerazteko zita izango da. Alde batetik, nola ez, nahi zutenaren aurka, operazio honen bitartez ez zutela lortu ernai itotzea, ernai desagerraztea, ernai ezestatzea. Eta hori baino, guzti segora kontrako batean topatzen garela. Ernai indartzu dago, gu ikasturtari eta gure erronkai egiteko gogoz gaude, eta horren erakusleioa izango da igandoetako mobilizazioa. Eta ara berean, esan bezala, operazio hau ez da gauza ematen. Operazio hau momentu zoekin batean ematen da. Geroz eta gazte independentista gehiago gauden garaietan, geroz eta gazte gehiago ernairen baitan antolatzen diren garaietan, ernaik geroz eta gaitasun handiago duenean Espainiar estatu zaharkituaren eskaintza inpugnatzeko, eta orduan aldarrikapen hori zentro eramateko bai zita izango da. Independentzia aldarrikatu dugu, independentzian aldarri jarri dugu zentroan azkenengo hilabetetan, eta igandean Donostia baita ere gazte independentiston iria bilakatzera goaz. Independentzia aipatu berri duzula, gazteen artean independentzia nahi hori argi ikusten duzue ernaiko kidek? Bai, guretzat bizi ditugun garai nahasi eta sasi distopiko hauetan, geroz eta nabariago da, geroz eta handiago da Euskal Herriko gazteok bestelako Euskal Herri bat, inongo zapalkuntzai gabeko Euskal Herri baten aldeko eraikuntza horren borrokan egiten dugu independentzia aldeko autua. Eta uste dugu hori nabaritzen dela baita udan zeharren nabaritu zen dela hainbat ekimenetan, azkenengo ikasturteetan egondako mobilizazio, egondako hainbat ekimenetan, eta guretzat ernairen eta antolakundearen gaitasun eta gaitasun guztiak horren mesedetan jarri nahi ditugu aurrerantzen. Azkenik, Markel, konta iguzu manifestaziora joateko asmoa duen gazte edo herritar bati zer da esango zeniokeena? Guretzat, noski eskerrak ematea eta benetan baloratzea olako ekarpena mobilizazio batera joateak kriston balia duela, eta kolektiboan ekinez eta kolektiboan antolatuz sortu dezakegun indarra eta daukagun gaitasuna izugarria dela. Eta baitaren nola ez,
gonbitea luzatuko nioke, moizatiotik aratago ikasturtantzea eta datozen hilabetetan eta datozen urteetan borrokan eta antolatzen jarraitzera. Esan bezala, irailaren 8an igandean eguerdiko ordu 1:30 abiatuko da manifestazioa Bulebarretik saretan zabaldu zuen bideoarekin agurtuko gara. Eskerrik asko, Markel Rio. Eskerrik asko zuei. Edozer egiteko prest daude gu gelditzeko. Aldaketak blokeatzeko. Dagoenarekin konformatu gaitezen. Gauzi, zutitu eta ekin. Besterik ezin dugu egin. Ameslarien belaunaldi berri bat dute parez pare. Beheak eta goiak irensteko prest dagoena. Zin egiten dizuegu, guri baino garestiago aterako zaiela. Olatuan altxatuko gara. Bat eginez, independentziara. Langatazkei dagokionez aurrera pausoak eman dituzte Arabako Tubos Reunidos enpresako langile eta zuzendaritzak. Enpresa itun bat garatzea onartu dute langileek hitzarmen propioaren sinadura hurrengo urterako utziz. Tubos Reunidos Premium enpresako gatazka konpontzeko aurrera pausoak eman dituzte langile eta zuzendaritzak. Abuztuaren 26an abiatu zuten langileek greba mugagabea, hitzarmen propio bat aldarrikatzeko. Asteartean bi aldeen arteko bilera egin zen eta akordiorako lehenengo pausuak eman ziren, langileen ordezkariek Radio Vitorian azaldu dutenaren arabera. Orain enpresa itun bat garatzea onartu dute langileek, hitzarmen propioaren sinadura hurrengo urterako utziz. Honekin lanaldia murriztu eta erosahalmena bermatu nahi dute. Zuzendaritzaren erantzunaren zain daude orain. Hurrengo egunetan beste 3 bilera egiteko hitzorduak zehaztu dituzte gatazkaren konponbideran aurrera egiteko asmoarekin. Langra izokan kokatutako enpresa da Tubos Reunidos Premium, 73 langile dituena. Uztailean zehar 3 asteko greba burutu zuten bertako langileek eta 26an mugagabea bilakatu zuten. ELA, Comisiones Obreras eta UGT izan dira greba deitu duten sindikatuak eta azaldu dutenez jarraipen zabala izaten ari du. Euskaltelen enpresa batzordeak erabat errefusatu du Masorantxek aurkeztu duen borondatezko lan erregulaziorako espedientea eta lanpostuak berregokitzeko deia egin du jarduera batzuetarako jende falta dutelako. Nazioartean Emmanuel Macronek Michel Barnier izendatu du Frantziako lehen ministro. Presidenteak batasun gobernu bat eratzeko eskatu dio. Michel Barnier izendatu dute Frantziako lehen ministro. Emmanuel Macron Frantziako presidenteak Michel Barnier kontserbadorea herrialdeko lehen ministro izendatzea erabaki du. Ministro izandakoa eta Europako komisarioa ezaguna da Brexitaren negoziazioetan parte hartzeagatik. Horrek lurrikara politikoa eragin du herrialdean. Oharbidez eman du izendapenaren berri Eliseoak eta egonkortasuna eta Frantziaren batasuna helburu hartuta, batasun gobernua eratzeko enkargua eman dio Michel Barnierri. Eliseoak aitortu duenez, inoiz ikusi gabeko kontsulta zikloa izan da, eta izendapen honekin Macron bete behar konstituzionalaren mesedetan parlamentuan ahalik eta babes gehien lortuko duen hautagai bat proposatzen ahalegindu da. Barnierrek 73 urte ditu, 5. Errepublikako lehen ministro zaharrena izango da, eta Gabriel Attal gazteena ordezkatuko du.
Legebiltzarreko hauteskundeak egin zirenetik 2 hilabete pasata egonezina gero eta agerikoagoa da Ezkerreko Fronte Popularrean eta Le Penen alderdian. Frantziarrei mobilizatzeko deia egin die Ezkerreko koalizioak. Ukrainako gobernua eraldatzen hasi da Zelenski Errusiaren oldarraldiaren aurrean. Euskal Herrira buelta, Fermin Muguruzak Biarritzeko Atabalaretoan irekiko du nazioarteko bira abenduaren 17an, han justu bere anaia Inigo Muguruzak 60 urte beteko zituen egun berean. Joan zinela, bizitza triste derra, hemen jarraitzen dugu sagarroien antzera. Komiki azoka ospatzen ari dira Iruñean, bertan izan dugu Irun Errejano lankidea. Gaurkoan Kondestable Jauregira gerturatu gara, bihartik aurrera irailaren 29 arte ikusgai egonen den komiki azokaren 15. edizioaren aurkezpena ikustera. Inigo Gomez Iruñeko kultur zuzendariak harrera egin die aurtengo azokan parte hartuko duten kide ezberdinei. Picasso protagonista izanen da aurtengo 15. edizio berezi honetan. Ostiral honetan, iraiak 6 hasiko da Nafarroako 15. komiki azoka, komikia sustatzeko Tiza elkarteak antolatutako ekitaldia, non besterakunde batzuen artean, Iruñeko udalak babes egonkorra ematen dion. Kondestablen eta hiriko hainbat liburu doendatan ez ezik, Sarrigurenen eta Lizarran ere baditu jarduerak aurreikusita komiki azokak. Jende guztiarentzako dozenaka jarduera, hala nola mahai inguruak, tailerrak, bisita gidatuak, muralak, artistekin topaketak, aleen sinadurak, autoedizio azoka eta bigarren eskuko azoka eta bar, eta 2 egoitzatan banatutako 10 erakusketa izango dira. Gainera 2 erakusketa kolektibok programatu dira. Picasso protagonista eta Salon Express. Kiaren aretoaren 15. edizioa, aurten ere, eta, nik uste komikia gero eta garrantzia gehiago dauka gure gizartean, eta poliki-poliki, halako bultzadak ematea disiplina honi garrantzitsua dela gaur egun. Nik uste gainera aurtengo programazioa oso anitza izango dela, erakusketak, mahai inguruak, tailerrak eta suertatuko dira hemen, Kondestable Jauregian. Ekitaldian komiki nazionaleko pertsona handiek parte hartuko dute, hala nola Bealemak, Ricky Blancok eta Kandela Sierrak. Gainera, 40 artista baino gehiagok hartu dute parte Nafarroako ekitaldiak bere historian izan duen erakusketarik zabalenean. Bestetik dagoeneko iragarrita dagoen tailerren programazioak, aretoaren historiako zabalenak, mota guztietako ikusleak biltzen ditu. Haurrak, gazteak, helduak eta baita profesionalak ere.
Beraz, hilabete ezin hobea da komikien eta artearen zaleek Iruñea bisitatzeko. Abenduaren 5-etik 8 izango da aurtengo Durangoko azoka. Bada azokaren 59. edizioan salmaia jarri nahi duten erakusketariek, argitaletxe, diskoetxe, ekoiztetxe, elkarte, erakunde, banatzaile eta ekoizleek zabalik dute Durangoko azokaren webgunean izena emateko epea. Zinema alorrean Marko Aitor Arregik eta Jon Garañok zuzendutako filma da Espainiako Akademiak Oscar sarietara bidaltzeko aukeratu dituen 3 lanetako bat. La segunda película preseleccionada es Marco. Enrique, ¿estuviste en Flossenburg? Otra vez con eso, por favor, se lo he dicho mil veces. ¿Puedes aportar pruebas reales de que estuviste en Flossenburg? ¿Estuviste en Flossenburg? ¡Que sí, cojones! Y no sé, es que, perdona, pero no sé cómo decirlo. Esto es una cosa y derribo, me parece a mí. Hemos mandado tu fotocopia de registro al campo de Flossenburg. Sí, les hemos preguntado si tal y como indica esa fotocopia, el número de preso 6448 corresponde a Enric Marco. Estamos esperando respuesta. Sisplau, de veritat. Has estat a Flossenburg. Kultura gaietatik kirolera, Gasteizen izan da Mikel Klaber lankidea Espainiako bueltaren 18. etapan. Gasteizik abiatu da Espainiako bueltaren 18. etapa. Gasteiz eta Maeztu lotuko ditu 180 kilometroko ibilbidearekin eta 2 mendaterekin, Ribas del Tereso eta Herrera. Errepide izagunak izango dira gaur Euskal txirrindularentzako, bereziki 3 txirrindulari arabarrentzako. Oier Lazkano, Ibon Ruiz eta Mikel Landa. Mikel Landa da hain zuzen, sailkapen orokorreko euskaldunik hoberena, 5. postuan. Kirola ez ezik gaur ere aldarrikapenerako eguna izango da. Gure esku dagok, ibilbidea Euskal ikurriz betetzeko deia zabaldu du. Eta Palestinarekin elkartasuna taldeak ere, Palestinar banderak aterako ditu kaleetara Israel Premier Tech txirrindularitza taldearen presentzia salatzeko. Gasteiztik abiatu da Espainiako bueltaren 18. etapa. Araban barrena 180 kilometroko ibilbidea egingo dute txirrindulariek, Gasteiz eta Maeztu lotuz. Bidetik 2 mendate igaro beharko dituzte, Ribas de Tereso, Bergantzutik igoko dutena eta Herrera. Lehenengo mailako igoera, helmugatik 40 kilometrotara koroatuko dutena. Errepide ezagunak izango dira Euskal txirrindularientzat, bereziki aurtengo lasterketan parte hartzen ari diren 3 arabarraentzat, Ibon Ruiz, Oier Lazkano eta Mikel Landarentzat. Landa da, hain zuzen, sailkapen nagusiko euskaldunik hoberena, 5. postuan mantentzen da, Ben O'Connor liderrarengandik 2 minutu eta 18 segundotara. Kirolaz gozatzeko ez ezik aldarrikapenerako eguna ere izango da. Hainbat eragilek mobilizazioak egingo dituzte etaparen ibilbidean zehar. Palestinarekin elkartasuna taldeak adibidez, Palestinar banderekin ateratzeko deia zabaldu du.
Izan ere, Israel taldea bueltako parte hartzaileetako bat da. Salatu dutenez, estatu israeldarra zuritzeko tresna da txirrindularitza taldea. Bere nagusia edo sionista bat, kanadiense bada, eta gu pentsatzen dugu hori da garbiketa bat egiteko Israeli, eta ez gaude horretarako momentu honetan gertatzen ari dena bai Gazan eta bai Cisjordanian eta bai Palestina osoan. Eta, salaketa bat egiteko haien aurrean, hemen ez dira ondo onartuta. Gure esku ere mobilizatu da, ibilbidean zehar Euskal Ikurren presentzia bermatuz. Euskal Herria presente egitearekin batera, erabakitzeko eskubidea aldarrikatu du gure eskuk. Gasteizko irteeran ez ezik, Korres eta Maeztuko arteko bidea eta Maeztuko helmuga ere Euskal Ikurrez betetzeko deia egin dute. Eta kiroletan nazioartean Rebeka Cheptegei atleta ugandarra hildu bikotekideak Kenian. Euskal Herrira buelta, Euskozenoa Euskal Nortasunaren inguruko hausnarketarako plataforma bat da, ezagutu dezagun. Euskozenoa mundu eta kultura globalizatuen errealitatean euskaldun izatea zer den eta zer izan nahi dugun pentsatzeko gunea da. 2021an abiatu zuen DOT kooperatibak. Bere helburua nagusiki da Euskal Nortasunaren inguruko plataforma bat sortzea, herritarren hausnarketak sustatzeko eta sortzeko eta bilgunerako leku bat izateko, eta gero sortzaile ezberdinek hausnarketa egitatik ateratzen den horri forma emateko edo gorputza emateko. Bada Arantzazu Euskozenoaren laugarren hausnarketa eta sormengunea izan da. 4 euskal gazte referentek eta 4 fraidek hausnarketa partekatua egin dute gai honen inguruan. Nolakoak izango dira etorkizuneko euskaldunak? Frantziskotarrek Euskozenoan, egin diren solasaldi ezberdinetan esaten duten bezala, agian beraiek ez dakitela zer daukaten irakasteko etorkizunak kezkatzen dituen gazteei. Baina bai dute zer transmititu. Ze Arantzazun jaso delako nolabait, badaude istorio asko, historia handi bat osatzen dutenak, eta badaukate lekuko bat, bizipen asko elkartzen dituen lekukoa, eta hori izan da, solasaldi hori, dialogo hori sortu nahi izan dugu, uste dugulako badagoela zer esana Arantzazutik ere. Euskalduntasunaren irudi kolektibo berriak eraikitzen jarraitza helburu gazte galderabanarekin jo dute fraidengana. Egia esan 4 eremu ezberdinetan egin duten, bat arte garaikidearen inguruan Arantzazuk duen historiari buruz, beste bat euskera eta euskara batuaren inguruan eta kulturaren inguruan, espiritualitatea eta naturaren inguruan eta etorkizunaren inguruan modu generikoago batean. Eta egia esan oso konexio bereziak eman ziren gazte eta fraiden artean. Duplako gari jartzen duzu abeslaria frantziskotar batekin euskara batuaren sortzaile talde batean egontzen, eta hor sortzen diren zubilanak, zubigintzak, balioa ikaragarria du, bai batarengan eta bai bestearengan, eta beraien mundu eraketan, begiradan. Nik esan behar dut proiektu honetan ustekabez ibili naizela, baina neure aldetik ustekabez esan ziren, bada enpresa bat DOT izenekoa, eta gainera azpien puntutxu bat du. Ingelesa jakin behar da hemen orduan.
Gero esan ziren, eta proiektuak euskozeno du izena, euskozen, osea, raroa. Pliozeno eta antropozeno, eta horren ondorengo garai zera bat izango, eta da, euskozeno hau, bueno. Eta gero, eta Arantzazutek egin behar du. Arantzazutek egin behar du, nola, etorkizuneko Euskal Herria amestu eta irudikatu. Iruditzen, permeran. Eta gero, eta zeuk eta elkarrezketa batzuk egin behar dituzte, Arantzazuko fraileekin eta zutarteko ere bai. Nire zalantzatxoa, baina, bertatik eman nuen baiezkoa. Eta gero, eta gainero hitz egin behar duzu, zearekin dupla izeneko talde batekin, duple izena. Dupla bikote, kantari boikotia, bere ala internetera, zein den dupla izena. Eta nire aldetik, Gari Uriarte, Garirekin nik uste bere ala eukin nuela, sintonia bat sortu zela, hitz egin genuen, batez ere euskera aldetik, hori izan zian zuek euskera aldetik, Arantzazu euskera, eta euskera aldetik, eta jakina, bereiek euskera erabiltzen dute, baina Arantzazuk erabili izan duen euskera akademiko hortatik pizkatxo bat aparte, hau da gazteentzako, eta hori izan zen interesantia, hain zuzen, euskera batu, euskera akademiko, euskera zera hortan, normalizatua, eta beste euskera formak, nola konetatu behar duten eta beharrezkoa diren euskara bizia nahi baldin badugu. Hau izan zen eta uste dute, adiskidek elditu ginela uste dute elkarrezketaren ondoren Gari eta biok. Iraganetik ikastekorik badugu gaur egungo erronkei erantzuteko, eta Arantzazu bada horretarako gune. Testuinguru horretan euskozenoak bere bidea egiten jarraituko du horrelako beste gune batzuk sortuz, euskaldunen etorkizunaren inguruan amesten jarraituz. Heldu gara maierara, informazio gehiagorako sartomaika.eusen edo kuskusiatu gure sare sozialak. Lehen entzun duzue zatitxo bat eta orain bai eskabidean taldearen bueltan gara bestia dator. Laster izango gara bueltan bihar eguerdiko boletinarekin. Ongi izan.